Asteragoaz, belardiak ireki hortaz. Vitoria-Gasteiz, Ala Bedi Taberna. Los otorrinos Luli Patatax y Ander Bacon se disponen a impartir una conferencia. Ambos prevén encontrarse con un grupo de oyentes, pero en realidad se enfrentan a un gran número de espectadores. Ikuskizuna, ikustera, etorri diren, begiratzaileak. Hortik abiatuta, haien burutazioak etortzen dira behin da berriz ikusmenaren inguruan, aitzakiak begiradei buruz hitz egiteko, begiratzen moduei buruz hitz egiteko, begiei buruz hitz egiteko. Nik hori esango neuke, osagarri importanteena betaurrekoak direla. Betaurreko diferenteak mundua ikusteko era diferenteak eskaintzen dizkigute eta. So egin eta mira ezazu, ikusi eta begira ezazu. Los protagonistas de Zortzi Begi pretenden difundir la ley óptica. Quieren explicar al mundo que la vida se puede ver de numerosas formas y colores y para ello se transforman en diferentes personajes. Zortzi Begik asko zabeto ikuste dute mundua, eta Amaseik hobeto edo 2000ak, ez da? Azkenan aniztasuna da gu kontatu nahi duguna, ez da? Eta gero bestetik ere egia eta begiaren arteko jolas hori, ez da? Begiak ikusten duena ez dela zertan egia izan behar, ez? Begia, egia? Egia da! Zortzi Begi es la nueva apuesta de los actores Galder Pérez y Ane Zabala. Es una creación de la compañía teatral Gil Kicharo. Basada en el Café Teatro, la obra mantiene una comunicación directa con el público. Espektakuloa, ikuskizuna egin nahi dute hasieratik eta horretara jolasten dute, ez? Biek dotore agertu nahi dute, hartu dugu bai 50. hamarkadako irudi pixka bat, ez? Bueno, pues hasierako telebista izan zitekena bai eta guzti hori, ez? Begiak barrez, mea bihotza negarrez, izango duzue, inbidiak jota. Laugarren pareta hori apurtu egin dugu eta bai publikoaren erantzunaren zain edo gaude, horrela hasi gara lanean azkenengo boladan. Ez dut ikusi nola, ez dauzun begiratu. Horietan nora begira zeunen. El texto escrito por Galder Pérez toma como punto de partida varias escenas del escritor alemán Karl Valentin. Se apoya en el cabaret de principios del siglo XX, creando así una obra enérgica. Alfa eta beta, ez dugu galtzeko bertarik! Ez da testu bat ere erraza. Euskarak hainbeste hitz joko ditu guzti horrekin, hainbeste hitz bai ateratzen dira ez erroietatik. Guzti horrekin puzzle potolo bat egin genula, eta gero guk hori defendatu behar dugu, ez? Karatuak ala borobillak. Beltza. Zortzi Begi es una comedia cargada de humor. A veces las escenas suceden de forma cómica, otras de forma poética, pero siempre sin perder de vista los toques absurdos. Zirikatzaile puntu potoloa dago, ez da? Esate baterako esate dugu euskaldunok gauza guztiei kontra egiten diegula, ez da? Alde egin beharrean kontra egiten dugula behin da berriz. Beti kontra, beta aurrekoa. Ez aldaba alfa aurrean duana, eta beta. Eta kasu honetan guk kontatzen duguna da, kanpoan ez gaituztela ikusten, ez da? Ikustezinak garela euskaldunak, ez? But country. Yes, between Spain and France. Oh yeah, in Spain, mota askotako umorea dagoela uste dut, ez, hemen barruan sartuta. Ez dakit horrela urtein jaku, bageneukan gogoa ondo pasatzeko gu eskenatoki gainean, eta, bueno, ikustera datozen horiek ere somatzen dugu jenteak barre egin nahi duela. Zortzi Begi se podrá ver el 16 de mayo en el Doca Café Antzokia de Donostia y el 20 en la sede de Euskaltzaindia de Bilbao.